Egunon, kari nahi, kaialdekue, hemen gauze bermion, eta gaur ingu pintxue egarraina sokarako. Eta dau total gozo, etorri ikusten. Ravioli de berdel. Berdela daku vinagria zinge, etzien. Hau berdela fresko esan bidau, benetan esan bidau fresko, eguneku esan bidau. Eitzen txagu, azalak endu, azurrik endu, zuritxute imini, eta gero vinagretan imini. Kitzen du gero, igual aste betien, kongelata. 25 grado gitxiagogaz kongelata. Ataten du niko, mitzen du, horizotan, da berak atxagaz da perkilegaz. Hale, hau total da, benetan, dau total gozo. Horein ingu, kalabazineaz, ravioli bat. Horein emitzen txagu, kinpule apurbet. Hau kinpule okin jot, ikusten zuie, hau kinpule potxata, kinpule txue. Horain, piperberdien. Aholatz. Horain, berdela emingo txau. Oindaku antxobie. Da antxobiaz, bardin eitzen da. Ze, imitzen du, enbez de berdela, bokarta barruen. Da bardin eitzen da. Orain ingotxagu, monta, zarratu. Da batetik, gero bestera, gero hau ostabe honantz, eta hau lan honantz. Daku montataia. Oin daku, enge hau tomatetxue, oregan hoi albak apotxo bateaz, da gatzagaz, ditzen txagu, hemen azpitxuen, tomatetxue, eta hau ravioli, mutxagu buelti. Ganin emingu. Doran daku hau sartuko itxue. Vinagreta potxo bet. Ganetik botateko. Toin, kolora purbe tomoteko. Huevitas. Berdelesko arbizeko onbazien, reskuek, ogorek itzen dotez nik egozi, da gero vinagretia hau dauz total gozo. Ez da huele zoin, ez da uzelez kauzelako noin kosteran. Oin imintzu, honek, sucedaneo de caviar. Honek erositzen diez, leko guztitan dauz. Hau da gure pintxue, hau etzin eitzeko modoku da. Benetan gozo zaten da. Pitxateak lasin gaziupe. Gipu biharrin gauzen.